Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2014ko uztailean agertu zen ariketa bat optika geometrikoa lantzen duena, eta esaten digute daukagula lente bat, horren distantzia fokala 20 cm dituela, eta lentetik 30 cm-tara 15 cm altura duen objektu bat. Beraz, ematen digute F'-aren balioa, esaten digute S-ren balioa, hau da lentetik zenbateko distantziara egongo den objektua, eta baita objektuaren tamaina. Behin datu hau guztia dauzkagunen, eskatzen digute egiteko izpidiagrama, hau da, eta kualitatiboki adieraztea zein den irudiaren izaera, erreala edo virtuala den, bai, hori marrazkiarekin ikusi daiteke, bi kasu ezberdinetan. Alde batetik lente konvergentea bada, eta beste alde batetik lente divergente bada. Ariketa nahiko interesgarria da ikusteko lente konvergente eta divergenteen arteko ezberdintasuna. Beraz, egin barko ditugu bi diagrama, bat kasu konvergenten eta beste divergenten, eta ikusiko dugu zen nolatako irudiak sortuko diren. Eta B atalean eskatzen digute A bat atalean egindako konvergentea den horretan kalkulatzeko bai numerikoki, kuantitatiboki, zein den irudiaren tamaina eta posizioa. Egingo dugu A atala, egingo ditugu bi eskemak, eta gero ja sartuko ditugu zenbakiak. Bueno, ikusten dugunez, hau izango da gure leiar konvergentea, geziak horrela jarrita konvergentea dela adierazten du, aldiz hau divergentea. Eta aldatzen den gauza bakarra da objektu fokua eta irudi fokua aldrebes daudela, kasu honetan da objektu eta irudia, eta kasu honetan irudia eta objektua, eta horrek den aldatzen du. Esaten digute F'-aren balioa, o da, distantzia fokalaren balioa, izango direla 20 cm. Eta jarri bar dugula objektua lentetik 30 cm-tara. Zergatik begiratzen ditut zenbaki hauek, jakiteko objektua F'-ren eskuinaldean edo eskerraldean kokatu bar dugun. Hemetikona 20 cm badaude eta objektua 30 cm-tara badago, gutxi gora bera objektua hemetik marraztuko dugu. Behin objektua marraztu dugunean, bagoaz izpiak egitera, lehenengo izpia. Irtetzen da paraleloa, hau da infinitotik datorrelako, eta F'-tik igaro bar da. Eta bestea zentro optikotik igaro behar da, eta hau bezalako, ikusten dugu irudiak txarto garatuko zaizkigula, beraz, hau momentuz hor utziko dugu, hau nakartzen dugu, gero egingo dugu, ez da, horrean ikustut asko sobeto ikusiko direla biak, oso ondo, eta orduan, ari ginen marrasten zentro optikotik igarotzen den beste izpia, eta ikusten dugunez, lortuko dira, justo, ez bada ere, horrelako zerbait, ez lusatu behar dugu bestea baita ere pizkatxo bat. Zuek hauek zehatu ez horren txapuzeroz egiten, baina horrelako zerbait lusatzen badugu, hor bai lotzen dira, ezta? Nola lotzen diren puntu horretan, hor esango dugu sortuko dela gure irudia. Gutxi gora bera hor, zueko beto egin, erregelarekin eta gauza horiek, baina horrelako zerbait. Beraz, ikusten duguna da, geratzen zaigula, irudi alderantzizkoa buruz bera dagoelako, irudia izango da alderantzizkoa, izango da erreala, zergaitik da erreala? Izpiak elkarre bakitzen dutelako, beraz, izango da erreala, eta azkenik izango da handiagoa, zergaitik? Sortzen den irudiaren tamaina, hasirakoarena baino handiagoa da. Balio absolutotan, hau da askoz ere luzeagoa, hau baino, beraz da. Alderantzizkoa, erreala eta handiagoa. Eta horrein goazen ikustera segertatzen den leiar divergentearekin. Leiar divergentearekin antzerako parezido egin bar dugu. Hau. Baina horrein kontuz, izpia pasatu behar da F'-tik, izpia ez da F'-tik pasatu behar. F'-tik pasatu behar da izpiaren lusapena. Eta horrek esango digu izpia norantz joan behar den. Divergentea denez, izpiak itzi beharrean zabaldu egiten dira. Hori da gure lehenengo izpia, eta gure bigarren izpia egingo duena da, aurrekoan bezala, zentro optikotik igaroko da, eta ez du inolako desbideapenik jasango. Ondo, eta egun kasu honetan, horrelako zerbait. Eta orain ikusten dugu non elkarre baketzen diren bi puntu horiek, hemen, jarriko dugu gorriarekin, horrela. Hemen lotzen dira, hau da objektua, hau izango da irudia, honetan hau da objektua eta hau irudia, eta kasu honetan, gure sortutako irudia alde batetik izango da virtuala, zergaitik ez direlako ebakitzen bi argizpi baizik eta argizpi bat, eta beste argizpi baten lusapena. Lusapenak agertzen direnean, orduan ja zuzenean badakigu irudia virtuala izango dela. Bestetik, zuzena da, zergaitik objektuaren noranzko berdina daukalako. Beraz, izango da zuzena, virtuala, eta ikusten dugunez txikiagoa. Justo izango da bestearen kontrakoa. Hau da,
Alderantziz, eta hau zuzena, hau da erreala eta hau da virtuala, hau da handiagoa eta hau izango da txikiago, justo kontrakoa. Bale, egin dugu lehenengo atala ikusi dugu, eta ikusten dugu zuenez, emaitza berdinetara heldu gara. Orain be atalean, esaten digute geratzeko bakarrik atal honekin eta zenbakiak sartuta kalkulatzeko zenbait gauza. Bueno, hobetu dut pizkatxo bat marrazkia eta bagoazen gauzak idaztera. Hau izango da F txikia. Hau izango da F' txikia. Leiharretik objekturainoko distantzia izango da S eta irudia dagoen lekura arte S'. Esaten digute, distantzia fokala 20 zentimetro direla, beraz, hau ezagutzen dugu. Zer gehiago esaten digute? Bai, objektua egongo dela lentetik 30 zentimetrotara, beraz, hau baitare, S ari dira ematen. Ja, S eta F' jakinda, S' lor dezakegu leiharmeen ekuazioarekin. Baina baita esaten digute zenbatekoa den, objektuaren altuera, 15 zentimetro, beraz, nola hau ematen digutenez, baita ere, hau eskatuko digute. Beti bezala, erabiliko dugu leiharmeen ekuazioa S' lortzeko, hauekin gero handipena izango dugu, eta bina handipena izan da, ikusiko dugu zenbatekoa den irudiaren tamaina. Leiharmeen ekuazio erabiliz eta datuak hemen jarrita, kontuz, objektuaren posizioa S negatiboa izango da, objektua leiharren eskerraldean jarrita golako, bale? Eta eskerraldean nortzen diren gauza guztiak negatiboak dira. Sartzen dugu F'-aren balioa, S' lortu nahi dugu, S-ren lekuan negatiboan jartzen dugu, egiten duguna hau eskerra eraman, negatiboa eta negatiboa positiboa, baina leku aldatzean berriz ere negatiboa, ikusten dugu bi zatiken hauen arteko kenketa ematen duela 1,67, S' da honen alderantzizkoa 0,6 metro, hau da 60 zentimetro. Behin ezagutzen ditugunean, bai objektuaren posizioa eta baita ere irudiaren posizioa, hauek biak, lor dezakegu handipena. Eta behin handipena ezagututa, ikusiko dugu zein den irudiaren tamaina. Vale? Handipena S' zati S, 0,6 zati minus 0,3, S-ren balioa, ikusten dugu handipena izango dela minus 2. Negatibo honek esaten diguna da irudi alderantziz izango dela, eta bi honek esaten diguna da irudi izango dela objektuaren bikoitza, tamaina aldetik. Beraz, irudia kalkulatzeko egiten duguna da, hemetik ikusita ezta, bai, I' izango da A bider I, biderkatzen dugu handipena objektuaren tamainarekin, minus 2 bider 0,5, minus 0,3 metro, hau da, minus 30 zentimetro.